Kaixo, Luixo gara moru? Kaixo. Aurten kandidoen paperian, izendatu zatue, hola, pregoia emateko eta hori... Bai. Bai. Pues laun batek beti kaletxin nintzeana liatu zagen, bueno, esan ziaten, eta ni ez esaten nolaz dakiten, bueno, bale. Be garaian kaletxikin 15 urte bizitioan hau. Gue garaitan gainak azte ezkonde baino lehen hoguan, da festak eta gu antolatzen ginen. Antolatu eta gero jore bai, ni musikonak eta jore bai kaletxiko festetan. Da baina errena bat koratu gabe, lan nahi, musiketanako eta gero beti hola, musutru beti gure. Eta bueno, nola ez dakiten ez esaten, bai ezko manitzen. Lopazak gero iluzatzen gundek, gero zantzieren, bat falta zuela Sagardon konkursako. Orduan, bilar larun bata, Sagardon konkursako ere jurado eman berdiz. Bueno, gero igandeako, soka dantzin berdela, eta hanez, soka dantzan eta berdela kandido jantzita. Poliki. Bueno, hanez dantzan iberko jo zerbait. Bueno, alare, kaletxikin sustraiak, kaletxikin azkazu eta zailetzan izango baizko esatea. Ez, eta gainek gero bazkaltzeare urtasko dator, bazkaltzeare urtaskotan, bai. Igantetan iten dana, festa bukaerako bazkaria, kaletxikitarrana. Bai, urtasko datorrena, bai. Egun honetan orduan, hemen egun etorreko zea? Bai, derrigorez, etorri dira. Ja, aparte ere, bueltate eman berroa da. Zer dituzuela guztoko, hemen kaletxikin fest? Zeola, ze ekitaldi ozeak du da azkazu gogoko? Bazkarina batez ere, bai, geho hori askoana, dintz dauke gau txori hor gabien hiltzeko, baina bazekit oso ondotela hori asko hotza, txampainakin. Bai, horre bazekit arrakasta daukela. Eta geho, kandido haure, gaur ikusi, goiko plazatik beraino, zema jende eta ze... Jarritu eta gatu nago. Etzen un espero? Ez ni espero. Ikusi izan duzkite hemen, bestetan baino, festa bukaeran da bezala, baino lebiziko, jaian hasiera bezala ez. Atenzio, deitu zen. Bueno, bai. Zarki, disfrutatu. Bai, berdin. Lucio, eskerrik asko. Bai, zerratek.